Gaur urruñan gaude ipar euskal herrian non egu euskal herriko milak eta milaka pertsona bizi aldi baterako edo betiko. Egu euskal herriko amabos mila pertsona inguru bizi dira gaur egun ipar euskal herrian. Gaur urruñatik ipar euskal herria bizi eta euskal herrian jatorria dutenei gogoratu nahi diegu ustaiaren hogeita iruko kongresu eta senaturako hauteskundeetan boska emateko eskubidea daukatela. Gaur, boskatzera animatu nahi diegu horiei guztiei. Gaur, esan nahi diegu garrantzitsua dela botoa ematea. Eskerreko boto subiranista bat bera ere ezin dela etxean geratu datozen hauteskundeetan. Garrantzitsua da, botoa ematera joatea, Euskal Herria bildu zenbat eta indartsuago izan orduan eta hobeto defendatuko baitira gure herria eta Euskal Herritarren interesak kongresuan eta senatuan. Zenbat eta indartsuagoa izan esker subiranista orduan eta gehiago aurreratuko da Euskal Herriaren eta bere eskubideen aitortza eta aurreratuagoak izango dira martxan jarriko diren politika sozialak. Beraz, Ipar Euskal Herrian aldi baterako edo modu egonkorrean bizi diren Euskal Herriko pertsona guztiak animatzen ditugu boska ematera. Horregatik, euren etxeetan jada ez badute jaso behar den informazioa animatzen ditugu kontaktuan jartzeko baionako kontsulatuarekin, ala beste kontsulatuekin, Alik eta harinen informazioa jasotzeko eta boska eman alizateko. Kongresurako eta senaturako hauteskunde hauetan berriro egin behar dugu. Ustailearen hogeita iruko gaua, magikoa izan behar da berriro. Lortu behar dugu. Hauteskundeak Euskal Herrian irabastea lortu behar dugu berriro. Horretarako? Ezkerreko boto soberanista bat bera ere ezin da etxean geratu. Bat ere ez. Ipar Euskal Herrian biziren pertsonena ere ez. Anima zaitezte. Hoy estamos en Urruña, en Ipar Euskal Herria, donde miles y miles de personas de Euskal Herria residen de manera temporal o permanente. Se calcula que unas 15.000 personas de Euskal Herria residen a día de hoy en Ipar Euskal Herria. Hoy, desde Ruña, queremos recordar a todas esas personas que tienen el derecho a votar en las elecciones al Congreso y Senado del próximo 23 de julio. Hoy les queremos animar a votar y les queremos decir que es importante que vayan a votar y que ningún voto soberanista y ningún voto de izquierdas se quede en casa en las próximas elecciones. Es importante que vayan a votar porque cuanto más fuerte sea Euskal Herria Bildu, mejor se defenderán los derechos de nuestro pueblo y sus intereses en el Congreso y en el Senado. Cuanto más fuerte sea la izquierda soberanista, más se avanzará en el reconocimiento de Euskal Herria como sujeto político y en el reconocimiento de sus derechos. Y más avanzadas serán las políticas sociales que se pongan en marcha. Así lo hemos demostrado durante los últimos años. Por lo tanto, animamos a todas las personas de Euskal Herria que viven temporal o permanentemente en Ipar Euskal Herria a que ejerzan su derecho a voto. Para ello, si no han recibido la información correspondiente, les animamos a que se pongan en contacto con el consulado más cercano. En estas elecciones al Congreso y al Senado lo tenemos que volver a hacer. Tenemos que conseguir que la noche del 23 de julio sea una noche mágica. Tenemos que conseguir ganar las elecciones en el conjunto del país, en el conjunto de Euskal Herria. Y para ello, ningún voto soberanista y de izquierdas se puede quedar en casa. Ninguno. De los vascos y vascas que residen en Ipar Euskal Herria, tampoco.